honetan hurbildu gara oinez txokora, hemen poteoa, dantza, jai giroa eta ere aurrentzako jolas tokiak daukate, beraz goazen espazio eta une hau ezagutzera. Aurrera! Nola duzuzuk izena? Maren, Ani, Naroa, Aria. Eta zergatik zaudete hemen oinez txokoan? Pues gure ama dago eta gure ikastola da ikastola San Fermin. Orduan egiten dago oinezen partizipatzen. Eta zer egin duzue, bazkaldu duzue? Bai. Gaude bazkaltzen, bai. Bazkaltzen, hemen gelditu duzue galderak erantzuteko? Bai. Eta zer bazkaltzen ari zarete? Takoa. Eta zuk ere talo? Bai. Zerezkoa? Ni txistorra, ni bokata. Zu bokata, bueno, hemen denetarik duzu eta egon zarete jolasten? Bai. Non? Bale. Eta zer egin duzu egoizean? Pues gauden etxean, gero nire lehenguzin amaren etorri da gara tombolara. Tombolara etorri gara, paskatu dugu, elkarrizketa gaude. Eta tokatu zaizue zerbait tombolan? Bai, kubo Rubik bat eta pepinilloak. Bueno, zerbait da, ez da? Eta arratsaldean zer egingo duzue? Eta gero 10 eta pues aukeratu dugu. Maren aukeratu du slime bat eta gu aukeratu dugu baloi bat. Bale, aukeratzeko zenuten, zue ongi ez? Eta hori, arratsaldean zer egingo duzue? Bueno, pues a ver zer tokatzen den gaur. Zer da San Fermietako gehien gustatzen zaizuena? Zezenak ikustea. Zuri? Zezenak ikusten ere bai. Eta zuei? Zezenak. Entzirroa. Entzirroa, laurak berdin. Eta egon zarete entzirroren batean? Baina joango gara astelenean. Vale. Uste dut. Vale, bueno, oso ondo.
Eta, Ni ez dakit zeban ni naiz Gasteizekoa. bale, eta etorri zara hemen Iruñera. Eta gustora hemen Iruñan. Bai. Ongi tratatzen zaituzte? Bai. Oie, pues super ondo, Bueno, izango dugu gura San Fermin, hemen, kamara aurrean. Bea, 1, 2, eta 3. Bueno, orain bagoaz aurren txokora, beraz utziko ditugu hemen dantzatzen eta bagoaz jolastera. Bueno, norekin nago hemen. Beno, ni naiz pneumatika birjolastu parkean. Vale. Eta zertan datza, eske harritu nago hemen kotxe bat ikustea. Bai, beitu. Hartu dugu kotxe bat desguazetik eta hemen da gaude berrerabiltzen. Adibidez, pues, margotzen ari gea lehioak, gero pues, kendu dugu matrikula eta hemen adibidez pues, jarri aldugu gure propio matrikula ere. Eta gustatzen zaie asko ere pues, garbitzea, gero pues, berrerabili tizat eta egin pues, hori, marrazki batzuk. Bai, eta zerbait berezi jarri duzu Klariona marraztu alizateko? Dira Klarion simpleak, baina badago teknika bat
nun adibidez botatzen diogu ura eta gero marrazten dugu gainean eta geratzen da hobeto. Baina bai, dira klarion justo simpleak, material biodegradablea eta, pues bueno, bai, dena da jolasteko eta ongi pasatzeko. Eta zarrera izan dute txikiek. Pues oso gustora, jendea dago oso animatua eta bai, oso ongi pasatzen ari gea beraiekin, oso motivatuak. Bueno, mila esker eta hemen egongo zarete ere arratsaldean, imaginatzen dut. Hori da, bai, goizeko 11:00 ordu 2 arte, ongo gara justo goizen, eta gero arratsaldean 6:00 9:00 arte. Egunero San Ferminak amaitu arte. Bueno, perfecto, disfrutatu bai. egun guztiak eta geratzen diren egunak ere. Vale. Mila esker. Pues zuei ere, mila esker. Sugar sendoa, loturetatik iesi zure begietan doa. El velo. Irantzurekin. Eta zergatik izen hori? Osea, irantzu da nirea eta triki da parkean erabiltzen dudana. Eta zergatik ere erabiltzen duzu izen berezi bat? Pues aurrei esateko. Bai, besterik ez. Eta hau ze txoko da zegune? Pues hau gurpilen txokoa da eta aurrak etortzen dire hemen jolastera, libreki jolasten dute. Egiten ohi dituzte eraikuntzak, barruan sartzen dira, zirkuitoak. Hemen soilik gurpilak ikusten ditut. Soilik gurpilak, bai. Eta hemen zaudete monitoreak eta zer modu beren batean edo gidatzen dituzue edo? Bueno, askotan eskatzen dute haiekin jolasteko, beste batzuetan galdetzen dute zerbaitetara, jo que se, zer egin alduten, eta saltzen diezu, pues, jolas librea dela, hori, besterik ez, bai. Eta monitore bakoitzak baduzue hemen egon zara San Fermin guztietan? Ez, egon nintzen zirko lehenengo egunetan eta orain hemen. Eta gustora? Bai, ondo dator aldaketa. Bueno, ere, bai, noski. Bai. Eta zeharrera izaten dute hemen txikie gustora egoten dira? Bai, oso, arratsalde guztia pasatzen dute edo goiza. Bai. Bueno, oraindik geratzen zaizkizue egun batzuk San Ferminetan, bai. Beraz disfrutatu eta energiarekin mesedez eta bai, eta tope. hori da, bai. Esker. Zuri. Adio. Gogoan izan zaudela, neska hauen bihotzean, eguzkia itxasoan itzaltzen den bakoitzean.
Aparezca jantza! Eman arina, aireren zama! Alzoire! Hemen kuadrilla bat topatu dugu, zertan zaudete hemen laban? Ba, bueno, etorri gara gozaltzera, festa ondoren, eta, bueno, hemen gaude, edaten horren dikan, eta, denbora pasatzen. Nondik zatozte, zuek? Donostitik, orduan, etxakagu hemen, eta asteburu pasatzea. Eta noiz etorri zarete? Gaur etorri geha, atxaldeko 7:00 edola, eta bihar bueltatuko geha, Gaur esaten du, baino atzo izan zen. hori da, baina asteburu pasa hori da. Zuretzako oraindik eguna ez da aldatu, ez da? Hori da. Eta zer moduz izan da gaua, zer egin duzu, nora joan zarete? Ondo lasai, egon geha, kaletikan, tabernetan, lagunekin, eta denbora pasatzen, eta lasai. Gero, plazara joan geha, eta ambienta ikustea pixka bat. Izan da zure lehenbiziko aldiz San Ferminetan? Ez, duela 4 urte egon ginen, baina izan zen etorri eta buelta. Eta urten ja etxeekin, nahiko asko hobeto. Egingo duzu lo gero eta berriz esnatu ostean berriz parranda jarraitu? Lo egingo dugu. Ez ezakizue, bueno, pues energia hartu, 11:00 hartu, ze energia beharko duzu eguna pasatzeko. Bueno, disfrutatu. Berdin, serio.
norekin nago hemen? Adurekin. Lidekin. Eta ber, esan diate zaretela Iruñekoak, nongoa zarete, pues? Irunekoak. Irunekoak. Eta, lehenbiziko aldi San Ferminetan? Bai. Baina etorri zarete bakarrik gaur, ero noiz etorri zarete? Atzo, eta egin dugulo furgonetan. Bale, furgonetan, atope. Eta atzu zer egin zenuten? Pues joan ginen barraketara, eta gero lo egitera. Eta gero? Lo egitera. Eta gero lokitera, pues barrakak eta barraketan ongi? Bai. Non montatu zinen? Pues, Zizarean, Grand Prixean, Ui, hori da handiena, ikusi dut. eta asko. Askotan, ja, bueno, montatu zarete handienetan, ausartak zarete. Eta gaur goizan zer egin duzu edo bakarrik etorri zarete amenketako hartzera? Ez, joan gara plazara ikustera nola sartzen ziren zezenan. Entzierra ikustera, gustatu zaizue. Bai, Eta beldurra pasu duzuen nola sentitu zarete. urduri. Eta orain amaiketako hartzen. Bai, Bazuek ja, Iruñekoak bezala, Zezenak, amaiketakoa, barrakak, egin ze plan osoa. Bueno, eta arratsaldean ere egongo zarete mendikan. bai. Bueno, ba, disfrutatu planazo hau, Eta San Ferminak. Oidale, aire. Eman egurra. Altza. Segi, segi, altza. Eman banago aire. Haude, Aitor, eta non dizatoz, Aitor? Zumaiatik. Hor, entzierrua zaia. Nago zara korrika egiten? Bai, hori ere bai. Edalontziarekin eskuan? Ez, guain aurrenengoa hartu dutena. Bale, hartu berri egin zu. Eta zei zailtasunak ikusi dituzu? Jende asko, pilatzen jendea. Eta zer sentitu zu hor zezenak? Urduritasuna. Eta noiz etorri zara San Ferminetan? Lehengo aldia, gaur, goizian. Gaur goizen? Bai, etorri geha zazpiterritan. Bale. Entzierra aurretik. Eta orain zein da gaurko plana, zer egin behar duzu? Egun pasa. Baina zoazte begiratu duzu programa zer dago, ez ere ez? Txarangan atzetik. Txaranga, Iruña txaranga soberan daude. Beraz, disfrutatu eguna eta San Ferminak. Eskerrik. Aio!
Hemen, Maitane eta Auritze Amalerekin. eta bikote, zertara etorri zarete hemen Lamainotako txurroetara? Bueno, badakigu ja urteak ona etortzen garela, eta bueno, betiko martxa badakigu txurro ezaguna direla, eta oso gustoko ditugu, eta bai, ja, ohitura bihurtu da. Eta beraz, ja, izan duzue privilegio hori probatzeko? Bai, izan dugu, eta gaina barruan ere izan gara, pixkat ikusten, nola egiten dituzten, da oso berezia. Gustoko dugu. Eta, aipatu zu, ez zarela hemengoa edo? Ez, gu Gasteizkoa gara, Gasteiztik etortzen gara, bai. Eta urtero txikiekin? Urtero txikiekin, egun pasa etortzen gara, lehenengo egiten duguan barraka inguruan aparkatu, ona igo, zezenen ibilbidea egin pizkatxo bat, eta txurroak, eta gero ja, egun pasa. Ja, energia hartuta egun pasa, eta zein da gaurko plana? Gaurko plana da, lehen bizi txurroa jan, gero hemen alde zarretik ibili, gero Nafarroainezeko txotnatara joan bazkaltzea, bokadilloa, gero barrakak, eta jazta. Eta plan ja osoa beteta, eta eguna plana borobila. Bueno, disfrutatu bikote eta familia. Vale, eskerrik asko. Aio. Eman, itxasa eman. Segi. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa dolentzia gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.